Arlixet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, legatz, izena. Bat, zoologian, gadidoen familiako itsasarrain osteiktiea, 80 zentimetrorainoko gorputz luzeska, bizkarralde arre grisaska, albo eta sabel zilarrezatuak eta aho handi eta beltza dituena. Atlantikoko ekialdean eta Mediterraneoan bizi da, eta oso preziatua da sukaldaritzan. Bi, delako arrainaren 2,5 kilogramotik gorako alea. Tarteko legatz, tartekoa, 1500 eta 2400 gramo bitartekoa. Hiztegi ezberdinetan begiratuta, ez dugu sinonimorik topatu legatz hitzarentzat. Ona hemen, latinezko ordaina. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Arkaitz Kanoren belarraren ahoa liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Legatz kutsa garraiatzeagatik baino gehiago, zehazka traketxartan lo egiteagatik zuen Olivierrek lepoko mina orain.